niri gauzak ematen dizkit, herritar bezala. Ba, ni ere zeatik ez herriari bueltatu hori, den moduan, eta azkenian, deno nahi deguna da, herria hobeago izatea, politxagoa, ekologikoagoa, baina herria, pixkanaka, herri hobeago izatea. Eta herri hobeago izateko bide hortan, holako pauzuk nire ustez interesgarria dira. Bai, pixkat betikan oinarritik hasita ez, jakitea zer nahi duen herriak eta udalak horren arabera jokatzea. Eta desde luego, guztionek nahi baldin bada positiboa izatea, uste konfiantza giro hori egon behar duela esparro guzti horretan, ez? Prozesu hau, hortarako, udaletxeek eta barriok, auzo horrek, eukudalia, partizipazio gehiago alkarretik. Baina ez gera gu barrio bakarri, zatek beste grupo batungo basarbitarrak, beste grupo batungo beste egizeak, eta danak egiten bagadu zoze herriantzako, asko irabazita daukagu. Nire iritziz pertsona egitzaio den eman behar baizik, pixkat erakutsi bertzaio eta erakutsi bide horretatik gero beha egin dezala lana zatek aizkenen, zeu gindako esfuerzo horre askoz esan duke balore gehiago ematen diozu, zeu lortu dezulako, zeu gindako lan baten ondorio dalako. Solidaridade eta giro horretan esan prest daudenak eta horrela atea berko dugula gu pixkate herri aurrera, ez? Bai, eta auzolana eta errekintza eta... hori da, horiei garratzia ematea, ez? Eta nik uste, zentzu horretan jendea gustora egon gehala egin degunarekin. ¿Qué me gustaría conseguir con este proceso? Pues un pueblo donde las decisiones se tomen para las personas y desde las personas, desde todas las personas del pueblo, hombres, mujeres, jóvenes, mayores, que no nos vengan las cosas dadas de arriba ni que se marquen ya lo que hay, que se esté esperando una votación en un pleno, que en alguna manera haya una capacidad en el pueblo de decir, pues mira, por aquí hay que ir o por aquí no hay que ir, ¿no? Un poco potenciar la verdadera democracia, esa democracia que ya casi ni existe, ¿no? Alde hortatik ikusten jendia pixkanak hasiko dela lantaldetan sartzen eta bakoitza bere aportazioa olan txikia eginez, ideiak emanaz, elkarren harremana sortuaz eta urretxoentzako lana egiten azken finean, ez? Oso dakoa dola urtsurekin. Balio izan duen gauza bat izan dela, ikusteko urretxun behintzat jendea prest dagoela lanerako, ez? Eta hori baneretzako behintzat pozgarria izan da. Ez dakit, gustatuko litzaieke, bat denok gu behintzat funtzionatzen dugun borondatezko lan horri garrantzia handiagoa ematea eta jendeek benetan maite ditun gauzangatikan burrukatzea eta hola egiten dela herri gintza iruditzen zait. Oso ondo. Bueno, da idoia, plazer bat izan da. Berdin. Bueno, horren arte, ikusiko behar. Denok herringalde bizatik jendotzu. Hoxe da, primera. Jose Mari, beste bate arte, eta ondo segi. Bai, berdin. Vale, ni horretxu da. Bueno, Gorka.